Zamorrontegi gara proiektuaren partartzaileetako bat, eta beste hainbat eragileen artean 40 bat inguru antolatu dugu osasun komunitarioaren astea. Zertan datzan, pues eragile bakoitzak biltzen da beste eragile batzuekin eta egiten ditugu osasunarekin zerikusia daukaten ekintza batzuk. Orduan, astelenean adibidez egin genuen paseotxo bat eta memoria historikoaren inguruko ekintza bat, etiketa nutrizionala, eskuen garbiketaren garrantzia saltzen duen tailer bat, gero Biturritzako ikasleak etorri ziren ameketako osasungarri bat prestatzera guretzako, tarratzaldean etorri ziren giltzarrikoak, muz tailer bat baita egin dugu, oka, eta gero egin ditugu bi ginkana desberdin, bat izan da, oka deitzen zain ginkana bat, eta ginkana horren zera zen, banatzen zirira lau taldetan pertsonek, eta pertsona bat, bakoitza zen administrazio desberdin bateko, eta batzuk pertsona irregularrak, beste batzuk nazionalak, beste batzuk errefugiatuak, eta hainbat. Eta orduan jumear ziren proba batzuk pasatzen, eta bertan ikusten zuten zeran pertsona errefugiatuek, zaitasun gehiago zituzten beste batzuk pertsona nazionalek baino. Eta atzo egin genuen seksualitate, bueno, bazegoen Carmelo Farmazien seksualitatearen inguruko hitzaldi bat, eta jendea juten zen, pues, galdetzera haien zalantzak edo haien dena delakoak. Alkoholaren eta kannabisaren inguruko ginkana bat baita egin genuen, azaltzen da giltzarrarekin lan egiten duen, pues eso, drogodependentziaren inguruko mugak eta azaltzen dituztenak. Eta gaur, gaur antolatu dugu goiz interkultural bat. Orduan zertan datzen, pues, egin ditugu jolaz interkulturalak eta tradizionalak, eta gero aktivitate deportiboa, daukagu da futbol txapelketa bat, eta azkibaiu txapelketa bat, eta gero daukagu bazkari bat interkulturala baita ere. Orduan badaukagu arabiar janaria, Boliviatik ekarriko duten bazkaria, Euskal Herriko marmitakoa, tortilla batzuk eta hori. Kolore bizia, xenofobiaren kontra, kolore guztiak, faltzuk.